It's time! It's time! It's time! Gizona, senarra. Ez, bikotia. Ondio, ez dia eskondu. Hori da. Udakigula. Bueno, jarraitzu. Ez gezkondu. Vale. Zuk uste dozu... Grabauta geratu da. Osea, gu jakingo ginean eskonduta gote mazan. Biste gauza bada, konbiduta egon ala ez, baina jakin bai. Bueno, ez dakigu ondio. Ez dakigu. Eskonduta zare? Ez? Bai, jazta. Bai, jazta. Zu eskonduta zare? Ez, ni eskonduta Bai. nago. Zu con Dios Laister. Eta zu? Ni por esas. Por esas. Jarraio. Mingaina, gorra eta bera. Ala, venga. Ole. Zuiak eldi goten danez. Hola, hemen hau. Esaten da baina hori. Zadoia nien berbetan, ez dakit sema minutu. Bai, baina, bueno, podcasta hori da. Osa, zuzi ez bertan, da besti goiaz komentatzen gauzak. Baina ez nino nindoian bebai, instituzio, eskegitza da. Dindon. Ni bebai. Vale, bukatzen da unian bilu. Makilia, guazen. Konkista idagun Frantzia. Erretziak da biozaz, edo? Ez da erretziak. Baina da. Sin más. Di hain pedantiak, hain jasuak, hain filosofuak, hain... Baina zergatik? Etxoin. Pues ta zuen nahi ulertzi, ez da zu ulertzen, baina arraza eukatela. Zuen dako gauza batzuk bai diela super evidentiak ikusi zana momentu horretan, eskenetako ez. Idiosuna da gela irakurri eta egokitu gela hortara. Esango dut, bali mazauz, zaharren egoitza baten iken podcast bat, pues, txika, badakitu zer, ez duzu jarriko. Bakar, itxen dut, baina ez dakit... Espaikitz baldera ez duzu jarriko espaikitz lau. Claramente, baina esan beharra dago, ez dugula gidoiak preparatzen, orduan, ez dakit ze komente biozuen podcastian, Zer ez vamos? dugula gidoia preparatzen? Hau danak gidoi bada, Bai, baina, ez dakitela ze pelikula... Chat GPT-ek zein jotu, ze gaur problema bat euki dau. Chat GPT jauzi inja, drama. Eta orduan zinek ezin me preparau eze bez? Maiz noan eze preparau behar. Etorri da Madridetik, etorri da moduan. Ez da gize muixo bain, edo zer... Zeba? Gabian dutxau nintzani. Jaboia baten nire zen, ez itxure gixak, ez tarteka dutxeko atia zabalketan eren. Ai, benetan, Berrota digurte, tio. Bueno, guazen, beldurreko pelikula, venga. 2018an, estrenautako pelikula bada, eta bere... Ez da zukusi? Lo hartu, no? Jarri horretik. Ez que, okerra da hori. Aiama, que se muere, Aipa, politi izango zen zuzenian, hor. Trailerra ikusi dut. Zerako lan, txajepetek irakutu dutu? Ez. A ver, Bueno, zukori beso, kontua da... Esan iken dut. Hori, zan dut. Oide listo. Esklusiba gutxi kontatzen da buenek. Baina lanketak! Venga! Neri irutze oso gokisa, txominek laga dauen bigote hori, gaur bildurra, eukikula hola ari bezala, neri bildurra probatu botu ez da zu, Astia horrekin. Oitzia da kontua. Egisa da utzia dela. Aurreko astean, lehenengo aldiz ikusi nebanian, gertatzen pixkat asustota zenoan, eta hau, ake. Baina gero, azteete pasau da, eta itxuna izte, usteot gainera ontsen ondota dana dagoela. Bez, bilurrezko pelikularekin behori pasaikien da. Ja, inbeste ikusten dozunean oitu inetzara. Ez, gaur, hola ez gara zibiarri, Manol. Gaur zibi gara, zezentzun du komenteixotan azkenengo aste honeian. Zure bikotia zatarra dela? Bueno, hortaz aparte. Komenteixoa izan da, bai, guztien izatazko podcastaz, Imanol eta zu ibiltzen zei alkarri adarra joten, eta gero daunekane agintia jarten. Ez hori. Agintia jarten ez. Nekane da, pakia jarten dagoena. Hori, atartian, moderatzaien itzena. Bai, egisa da. Eta orduan, horren aurrian, ekarri du, Petrova. Aginte makilla. Hori da. Zein biotonekin? Ba, ez dakit lehenengo luzerak neurtu, eta uste Imanol lehenara, ni baino lehena beltzen zaila. Osea, que... Ya está. A ver, gaur, lehenengo bi pelikulin aztertuko ditugu. Bai. Eta gero ingo dugu berba, beldurrezko pelikulen inguruan, nik emundako ideia eta esan biharra dakot, behin baino geixotan damutu nahi zena, baina hori gero... Bai? Bueno, gero. Zeta mutu ze ideia eta ez da bigotiaz ez? Ez ideiaz. Ni damuketen ez urtien gauza batez. Esan beharra dago, oinguan, beste saio batzutan indogula, akoitzak pelikula bat gomendatu, baina oinguan, inginura berriz gure txangoa, eta joan ginen ikustera pelikula bat gero batera. Adikeda da?
Adinkeda da? Adi spoiler, adinkeda da. Vale, uio. Eta gero beste pelikula bat, eta irurok negin duela gomendatzea. Orduan esan dugu, bueno, ingo dugu. Ondik hasiko ga? Nik uste honetik hasiko gaiela. Bueno, netako bisak dia honak. Ezin iztu. Hasi gara. Netako bisak dia honak, orduan igual hortik hasten gara. Vale, venga, bai. Dala, los domingos. Etxoin, ba, hori ondo lantzeko bihar du argi apur bat hemen. Gaur... ¡Oh! Claro. Es que una es famosa eta regalatzen dutze gauza. Claro, eta zinemaldi guegon ginean, espera. Kontua da, hasi gaela ja premisui begira. Feroza. Boska daukatela ferozarixetan. Maria Guerra de Kinotiko. Maria Guerra de Kinotiko, eta beste. Horren ninguna mengu, berba, gaur. Noski ingo dugu la berba. Eta, bueno, ba... Ze arrazoi daukan. Hainbat banatzailek, jendabina da, ba... Ez que akademiko hitza ez da, baina, bueno, kidiak, ba, pelikulak... Igual, hemendik aurrera akademiko hitzu bia jau imaien. Akademiko jauna. Akademiko jauna, superrondo, bai. Bai. Bueno, zer da. Kandelatxo bada gure bizitzak apur bate, bueno, apisteko eta esaten dau. Eta purifikatzeko. Erregala uniri, mesedez. Eta jarten dau. ¿Qué vas a hacer el resto de los domingos de tu vida? Claro, es que moten daudala, domekak beti dia, edo etxia garbitzeko, edo pelikula guarron bat ikusteko, guarro esan dut, txorro... Bai, domingula bat, beti zaten dut emanik. Oida, eta egoteko etxian, eta gainera nik gutxinez askotan damutu itxen esan dut. Besti gande galdu bat, eta gainera ja zartzejat bixaraztelena da, eta minidepresinua. Bueno. Eta horren superabaki duzu monja sartzia. Bai, ni zengonaz Sormanola, Sordominga, eta hau Fraidolo. Sordolores, nekane erdega estelera. Baina norbait fara izan bida, eta... Sordolo. Fraizu. Fraidolo. Fraidolo, Sordomi, eta... Ora venga, ya. Ipagaldeagen, Ogena. Bueno, hemen lakote los domingos, gure... Bueno. Eta bakatu, Sundance. Bueno, poco se habla. Hori da, es que claro, hemen... Bai, gero kontakozko aber nondik lortu duen, ze guztu bera ez dagoela egonda. Zeinek ekarri xauen da zeatik zeren truke, hori berandu hau. Hemen gorputaz latzen dena zuza ez ni. Hola, Nabil. A rodajas, así saltzen da, fie. Hemen eta ez Hollywood. Argalduta. Momentuz koipia saldu dozu, era gisa batemotek jaten daben. Los domingos, erlijioinari buruzko pelikula bada, gaurko konversioa dana moduan. Ez dut erlijioi buruzko pelikula badanik. Ez, bueno, bat kontauko dau sinopsisa, mesedez. Bueno. Hartu... Bueno, a ver, dago ahí. Hartu agin de maquilla. Hori da, ni kontaukot. Cesa, el poder de Grayskull. China. Cesa, Mulan. Ez hori zan Sena, la princesa guerrera. Guerrera, hori da. China, Sena. Sena san bestia, China san... Baina Chinak zaukan alako aro bat bezala, ez zaukan makillik. Ez, a ver, Sena san jute zan hola... Eta bestia, bere nobixia, rubixia, arek zaukan makilla. Bueno, kontau biotela sinopsisa. Dala, Ainara, emezortzurteko, bueno, emezortzurteko... Amazazpi, bai. Importantea. Bai, ze horrek eroko goiatan beukiko dau. Ez nina pelikula nizaten da. Bueno, baina dagoela epoka horretan batxillergoan dago eskola kristau baten, eta orduan eukitzen dau jainkuan deixa, ez? Bai. Esango dugu, eta orduan... Azken aldixan deixak nik jainkuanak ez, Baina dibakatu dauginetik dei komertzialak, nik deixak komertzial. Bai, bakatu. Bueno. Igual horako pasan, Eta orduan, berak nahi da bena da, monja sartzea. Eta hor gertatzen da, familixan, dago bere tia, bere aitxa, familixan, nolako gatazkak sortzen die, gai horren inguruan, gai hori dela, hartzen dela zentral moduan, ez? Arazo hori, baina ez da familixako arazo... Familixa horretan gatazkak aurretipe badauzela. Bai, baina, hartzen dela gai hori pixkatez gatazka horrek asaleratzeko edo ikusteko beste... Nik ez egorok familixa horrek azazu eukitxula beti, ze momentu batea, eta ez da spoiler bat, ze pelikulan argia saltzen da, ama falta dela, ama hilinda, baina ja amak zaukan harremana bere alaba zenar eta... Jainkuakin, bebai, Jainkuakin, eta gainontzeko familia politikuakin etzan ona. Ze momentu batian be, amonak esatu. Ez que bere amazan... Eskerrak.
Neri pilo bat guztau... Bukaran, azkenengo kantu horrekin dana kantatzen eta gratu jaten bihotza, osa benetan, Ixa negarra zazen itzela zinean, eta ez da askotan gertatzen. Azko guztau jat, lehen txoin. Segeru bestela, guazen aputxoak gauza kontatzera, ez? Alau da ruidazuan pelikula bada. Bai. Irugarrena, nik ere gixen beste bat eukanik erdixan bat... Badazka bestelan batzuk, Cinco lobitos eta ahonen artian, dako komedia romantiko bat Netflixen eres tu izenekua. Baina badazka beste lan batzuk, aurretik... Eta Querer telesan. Bai, orduan Querer da Cinco lobitos atik ezauna izango da, Urrezko maskorra lortu zaben txomin egon zan lehengo zinemaldi hortan. Eta nik esan dauke, belaunaldi berri baten ikur horietako bat dala, Carla Simón, Paula Ortiz, Pilar Palomerokin batera. Ez, bai, nire ustez, bai, guztiz ados nago zurekin. Belaunaldi berri bator, belaunaldi ez feminista bat, baizik eta emakume belaunaldi bat, zepi gauza horrek desberdin biako liake momentun batian, eta beste ikuspuntu batekin datoz. Eta alaudak oso ondo islatzen ditu familixak eta familixen artian gertatzeanak elipsi asko jarritia. Ez dut kontatzek? Baina detaile pila bat. Bai. Eta detaile horrekin irakusten duzu. Eta adibidez, eta aipatu dozuna, ez da? Belaunaldi berri hau, emakumezko zuzendari xana, Carla Simón, aurrekoan berbein geben horren inguruan. Nik adibidez... Kusi zauzu, romeria? Tariz pentsatu dut? Alma mia. Ez que berriz hasiko gaurrekin. Jarri horreko podcasta, eta jazta. Gaur iguala izango da. Ordan nik komentau nena adibidez, oso etxatela bape bezinezgarri xakin, edo etxatela heldu, familixan arteko harremanak, zela harremantzen zian, zela heltzen zian reakzio batzutara, nik ustot alaudak neretako, personalki, hori oso ondo islatzen dobela, oso detaile gutxikin, edo oso detaile sotilekin, baina oso ondo islatzen dobela, familixa baten dinamikak, nun iken dauen kale, komatxo artian, bakoitzak, zeintzu dian bakoitzan injarguniak, eta bai, pelikula honetan protagonista bat dau, Blanca Soroa dala, berez gailegia da gainera, Blanca Soroa hau, 11 urtekin fanzan etorri zan getxora bizitera, eta oso papel honekin dau, baina nik uste hor beste protagonista haundi bat, dala Patricia López Arnaiz, gazteiztarra, goia bat euki badakona, pelikuliagatik, 20.000 especies de abejasen be, egoera ez ezagun batei aurrein behar esan otzan guraso edo heldu baten papela iken dau. Beti itxen dago oso papel antzerakoak, Ezan beharra dago, ez que egitxa da, Ez jarreko, beti da, ez da inoiz pertsona oso goxua, ez da, bere papelak ez di olako... Baina adibidez... Goxua bai igual demostratzeko moduak ez dia goxua. Oso euskalduna. Bera alegintzen da. Bai, hori zan bine ben, bai. Los Domingosen oso euskalduna da, nik neuk, pelikula danean identifikauta sentiu nintzen behakin jendoben papelakin, tia maitekin, identifikauta sentiu nintzen, eta gaina esatenen, eske zure errespetua, irakusten dau, bere hilobian erabaki xakiko, baina esaten duzu, errespetua baina zela, etzabitzira, eta esaten duzu, ulerketan dut, ikusten dut zeak atxikien dozun, normala petzen xeatak atxorreik, baina horreik danak eruango dutzu bukaera batera, bukaeria dana. Eta ni bukaeria inxaten... Nik uste dut, erakusten da bela, hiru egoera ezberdinez, Aitxan egoeria, Tiana eta bere egoeria, eta ulertzen duzu, pelikula zuan zer, hiru egoerak. Neri bentzat... Ulertu bai, baina empatizau? Empatizau nik esango nean, bai. Bueno, Aitxanian adibidez ez. Aitxanian oso gutxi, baina nik alabian papela... Eta alabian papelakin neri ikinxat arrotzaua, ikinxat zailaua empatizaikia, oso beste egoera baten dagoelako, oso beste papel bat iken dabilelako, esan gurot, deixa jaso dauen 17 urteko neskaia batena. Baina eske, alaudak pelikula ontan... Eta dei horrek ulergaitzak diat, ordan ikustot, Patriziak bai jarten gauela ikusle asko, ulergaitz hori ulertu guran, baina eraberean kontra esanetan. Bueno, ulertu guran ez dut uste. Ulertu guran. Ez dut uste, bai. Niretako, kentzen bo... Ulertu gurara dauenana iken. Hori da, baina hori da. Bai, harkatu Manol. Ez, segi hemen, pinponian. Nik berdin bereko baratzeot. 0 euro. Bueno. Nik ustot... Esan gurotena da, pelikula honek iken dauna oso ondo da, oin jat Babel pelikulia, González Iñarrituna. Kontatzen zu gauza batzuk edero zuk inbiarreko puzzle bat edo dao. Hasiera nahiak emoten dau, gainartuta dauen pertsona bat, baina gero konturatzeza nun daukan bere lehentasunak, bai taberna barrixan eta baita
erlazio berri batian, diruan, gero konturatzeza, ostras, diru hori lortzeko, zeberak emoten dau, bilbotar bat hau da, bueno, erakutzi, badauka, eta konturatzeza, apurtxo bat, pinturiak entzen botazu, atzian, uste keixa apur bat badauela. Edo handi uste keixa. Gustatzen jatzela, Patrizian kasuan, zuek epatu zuna, eta bera bada, bazkenian historia horren beste aldia edo, zela itendan ez, bera, amabare geditu dian iruneskatila horrek, eta bereziki protagonistan azalian eta gainean zegertatzea zu seguro zuen zer dau, eta aldi berian bere familixia ez dau bere momentuko nenian. Aitzak be gauza bere iten dau, aitzak erakusten dau, badaukat, nik itendot, nik emoten dau dala Amancio Ortega, gero jakingo, ez dala Amancio Ortega, eta Patricia López Arnaizen tia maiten bikotiakin zela portatzen dan, zela legintzen dan hor. Bueno, hori ez, oinartzen ju berba familia inguru, baina gero instituzioa edo erakundia berabe hor dau, Eliziana, eta hor esan duna ez, kontaiken dienak ez dena kontaiken. Bueno, Nagore Aranburu. Bueno, hor esan beharra dago. A ver. Ez, baina hori instituzioan esan duzula, Eliziana, konparatzen da bela asko, Elizian instituzioa, familizian instituzioakin, eta paralelismoa, ez, hor dagola. Bai. Batetik eta bestetik, jarretxo. Ez, eta horra adibidez, kontaien ez da ben gauza horrein artian da, ez? Eta oso evidente izango litzak. Ez konta hau xau, ez? Hanxau, Nagore Aranburun personajek Isabel da, ez? Isabel... Zorisa? Zenin ezeko hartzen nire zinekin. Ez que niko indela biegun ikusin den. Claro. Nire makarri benen atzuku zaula. Nire biatu binen atzuku zaula. Ah, ja. Bueno, hola, hemen hau. Esaten da baina... Zado, janian berbetan, ez dakit sema minutu. Bai, baina, bueno, podcast hori da. Osa, zuzi ez bertan, da besti gogoiaz komentatzen gauzak. Bueno, esango dututen nada, adibidez. Pobre ni interaktibo, Hacedme caso. Osa, iten dutzugu. Ez da esaten adibidez, Nagore Aranburukin, ez da irakusten zer elkarrezketa dakon. Ez? Eta hori, oso zamorren zango litzake irakustia, eta esatia baitu honeatik gura dago edo bestetik. Ez, dana geratzen da hor misterixo baten edo... Eta netako horbe jolazten dau, Nagoren xamurtasun hori, baina gero Nagore pepadaki zer kontau, zer ez, non dauzen limitiak eta eta dago, elkarrizketa bat hor, esaten dut zanean bestia Patriziak esaten da benean, jo respeto, pero no comparto, dolako eta bestiak esaten dut, en serio? Osa, si, hola da, bai. Ez horrik itxotzu pentsatzea, eta nik uste gizartian behaskotan getatzen dela hori, ez? Bai, osa... Eta hor momentu baten, nik, ez, batzuk ikusi dopikin bat, gaizki personaje txar moduan, ez, Nagore Aranburuna, nik ez dut uste pertsonaia gaiztua danik edo, baina momentu baten gauza bat ikin dauena, aldatzen dauela izebakindakon harreman dana. Eta da, bikote edo... Esaten xauenean, gizurra esan xauela bere izebak, ez? Eta nik uste dut horria galtzen dauela erabat personajiak, Ainarak izena personajiak, erabat galtzen dauela ja bere izema. Horria bukatzen da burrukia, eta gero dator pelikulian bukaeria. Nik aldera bat guen dut, azken domeketan ez, beste plan batzun artian, batzundako gutxinez, mesetara faten kontu hori, eta horti datorbe izenburua. Hemen, erabakixa da, familixak, ez dut esango kontra da honik, Ze, kristau eskola batian sartu daue eskia, mesetara faten dia, esango dutena da. Eta orduan, bapatian, danon sorpresarako, nik ez dakit zein dan gaur egungo monjen adinen media, baina esango da... Esartzen dania pintxoa gutxitxo, zela iztarri hori da, nire asmoa hori da. Nik esango dena da. Ondi ez da heldu, igual. 75 urtein bueltan egongo da, seguro. Claro, de repentian 17 urteko neskatia batek, esatia monjaurera izan da, ez zuk dakatzun plan horrekin aportzia. No, Imanol, ez zuketanik hori ingeben, bere momentuan, uste dut. Venga. Segi. Zer, esatiaz gaiela heterosexualak? Hori ez duzu uste familia olako baten
Erabateo, beste larrek zona bat duzu, eta nik ustot, bainik neriakin eta baizuk zure familiakin berbetan jarraiketan duzula, eta bronka berdina jasoten. Nik ustot ez dela erligioa, baina bakizu zer dan, erligioa instituzio moduan da arazua, ez espiritualmente... Eta azkenian sartzeiak ze suposatzen dago. Baina alde batetik nik ustot ez dela... Ez da monja de... Ez Afrikara noia umetxo zen, eta ez da monja de klausura. Bai, dala sartzia, eta bueno, zure bizitzia, lagabezu alde batera, eta sekeratzen zala hor, bai, eta orduan ematen da, tia ematen dutana da, ez dozu bizi bihar, ez. Bizita baldugu edo zein momentutan da, bai, eta zeinek erabak egiten dau noiz. Edo zeinek komunika egiten dau bizita edo ez. Fraidolog. Olako gauzak. Fraidolog daukala aginde makilla. Bai, klaro, baina hor zer dago, bai, tian papela da, zela dago tia momentu horretan, bere bikotiakin, bere estuakin, ez, bere apoio handi bat bebai da bere joibia. Bere joibia ez, bizkat, bai da apoio handi bat, nola bai alaba moan sentiken. Claro. Baina ez nindoian bebai instituzio, eskegitza da. Arindondin. Arindondin, ekarren biako egunen batian, Bueno, arindondineko palomiten inguru amengu... Noia gehiago, horregaitxik empatizatzen eban hainbeste alabiak, empatizau ez sartu bena izela monja, noia labia bate bat esaten monja sartu bena Pelikule guzu benetik. Baina ez hori. Sartu dianian, zuta bixo fangoa konbentura. Eta bono. Eta maitek esan dakoak gutxi gatuko. Eta idiomas, querida. Hartu dutelako gehiago. Mingaina, gorra eta bera. Ala, venga. Ole. Zuriak el diegoten danez. Zuriak el diegoten danez. Gehiago duialako, empatizatzen dut, ez Elisa moduan, jainko hori, baina espiritualmente zela sentitzen dan bera. Eta alde batetik, ematen dut zaurakotan inbidixia, ze gizartian ez ganak sinizdunak, dauko arazo pilo, eta galdera pilo bat, gure inguruan, ez? Eta ze simplia, komillartian, sinizduna izatea, eta orduan jainkoak esaten da bena jarraitzia, eta listo, ez? Eta orduan deitzia jainkoan dei hori jasotzia, eta esatea, bueno, esken ere, inbiarra mundu honetan da, hau, puntotatik de, ze ez dut inbiar galdera gehiago, jazta, hau da... Nik galdera daukat, zeu egiteko. Ainarak fedia dauka eta gurau monja izan, ala iesbide bada eta hor babestuza sentiuten da. Nire ustez bixak. Nik uste hasieran hori dala, baina dago beste estena bat hileta baten ostien, ez dut zinen hileta baten ostien momentu baten dau, eta esaten duzu, hau, soratu inja. Eta esatu zu, ez da soratu, porque egin dau barre, negar, dana, oza, egin dau negar, gero egin dau barre, gero, ez, jazta, hor dau. Bere burua ja, parametro horrik dau, punto. Bai. Eta ja... Ez que neri horrek ematen... Edo netako dala esaldirik gogorrena, bueno, adi spoilerra, ja, zureatik errezaukot, esaten xe benian tiari. Hori da, neretako da, pelikulia plak iken dago hor. Gustavo Jaur? De brujeria, dala. Caza de brujas. Caza de brujas. Hori izan zan gure txangoa. Eta izan zan... Los domingos en Irroka ados gauzen moban, ikustot, Caza de brujas en ados gauzen puntu bakarra da, Nun ikusik endun. Bergarako seminaixoko bankuak diala potro de tortura bat. Egisa dan, zamiarra dago, superposin eguala zetorzien sinema honera, entorzinate sinema honera, eta hainbeste berbain da gero, ba. Ni danala sinema hon, igual telebista handion jarri behar zinun, ze pantailla, bueno. Bueno, ez dau komento behar hori dan, ez hori sin aldatu, punto. Pantailla ez, baina asintuak... Bai, a ber, hori da, bergararron keja bat, eta jazta, eta hola da, eta jazta. Sustatzeko modu bat, mugitzen da, dana mugitzen. Gauzia saiatzen gara pelikula motza jartzen, baina... Sí, claro, horregoteko. Baina, de repente, jarri ginuan, ez dakiz egaitxik Caza de brujas bihorduta hogei, dara pelikulat insoportablia. Hor sobratzen dia... Dana. Bihordu. Nere ustez, kontau adibidez zuk, zein da sinopsisa, zure gustatzen jatzula pelikulia. Sinopsisa, bueno, sinopsisa da. Mucho, zian aurretik, Luca Guadagnino da... Guadagnino. Guadagnino. Los domingos da gero Guadagnino. Esta bigokua, Guadagnino, esta bigokua. Se mueve Guadagnino. Tamburiña. Luca Guadagnino zuzenduta, Julia Roberts, Andrew Garfield, eta Aio Edebiri, dia protagonista. Jendia jakitzeko, Luca Guadagnino, Call Me By Your Name, Rivales... Eta leheno be, Suspirian remake badaukain ja. Baina, bueno, Luka da una intensa de la vida, Baina, konparauko zu, Bueno, jarraitzu. Bueno, ba egisa esan, jo zue guztoko izatzu geixo Call Me By Your Name, ni Caza de brujas egin gaketan ez.
Zein da sinopsis Amerikako Estatu Batuetako Unibertsitate baten kokatuta dau, eta bertan... Yale da? Bai. Ah, vale. Yale. Bertan, filosofiako fakultadian, barkatu, filosofiako fakultadian, bueno, bat dau... Idiomas, querida. Hori da, orduan bai. Idiomas. Idiomas, querida, ez dakizu da nore? Bai. Ah. Ikusi, koren emanon bezala zibako nominazioak egiten, Erretziak da biozaz, ¿no? Esto erretziak. Baina da. Sin más. Una bolilla, Del gato de Shrek. A ver, berez gai seixo bat tratekin dago, gauzia da, fakultate baten, filosofia fakultadian daue kokatuta, irakasliak, ikasliak, eta, bueno... Garantitua begik esatia, irakasle batzuk fijoa diala, beste batzuk ez. Eta dauz bi oso lagunak dianak, diala Julia Roberts eta Andrew Garfielden personajiak, bixak dauz plaza berdinerako dabitz, bueno, badakoi aukerak, eta momentu baten, ikaslietako batek, bueno, salatzen dau, Andrew Garfielden personaiak, bueno, eraso sexual bat jaso dauela, bere partetik momentu baten besta eseazten, zeratakua, besta ez esaten. Eta hor, azten da jokudan, az esaten xauena da zuzenian Julia Robertsen pertsonaiari, eta Julia Robertsen pertsonaiak, ez dako hasiera baten eukibihar dan erantzuna, edo horregatik zalantzan jartzen xako. Eta nik usteot, honek danak iken dauela pelikulia, azteko eta bain inkomodua iken dau, pelikulia, ze gai batzuk oin arte erabatera ikusi izan dianak edo ez dianak kuestionau, kuestionau iken ditu, arrazoiakin edo arrazoi barik, baina kuestionau. Eta ni horrarte, atoseko neike. Hau da. Neri jaten inkomodua, momentuan, esango zut segaitxik, personaje danak ikusi nitxulako oso distantzia undixakin, eta ez neban inokin sentidu empatia. Baina gauza hori da, ez zuk gauzia da, olako gora baten aurrean, ez dala empatia sentiu biedozuna. Ez, baina empatia de inungo gertutasunik ez dara sentiu. Baina hortidoia kontua. Berdina zuri empatikoa izan edo ez, edo gustau edo ez gustau, edo gustau esango dut, gustau edo ez gustau. Gauzia da, ekintza bat deskribatzen dela, eta horren aurrean, edo salaketa deskribatzen, eta horren aurrean dauzen joera desberdinak. Nik usteot, eta hau, azken aldizan askota ditu berba zelekin hori buruz, eta da... Azelda bere mutila, gizona, zenarra. Ez, bikotia. Ondio, ez dia eskondu. Hori da. Godakigula. Bueno, jarraitxu. Ez geskondu. Zuk uste dozu... Grabauta geratu da. Osea, gu jakingo genioan eskonduta gote mazan. Beste gauza bada, konbiduta egon ala ez, baina jakin bai. Bueno, ez dakigu ondio. Eskonduta zare? Ez. Bai, hasta. Zu eskonduta zare? Ez, ni eskonduta bai. Zu gondioz laizter. Eta zu? Ni por esas. Jarrai jo. Zuk behin zeinke kondios, hori onartzen da. Ez, ja, baina eske batintzak etxate... Ui, sartu zu arantzosuko lako... Esango dutena da. Monjak, hau etorre jaten, jangoikoak eskontzen badia? Zin eskondu. Frailiak zenekin eskontzen dia. Jainkoakin, baina jainkoa da... Espiritu Santoekin. Esa ez da... ¿Ez? Vueltoko gara caza de brujas zera, seguro que me sedes. Bai, vale. Nere ustez gidoia superflojua? Etxo, esango dutena. Ez que ez dakitzen, hori gustatzen jat, eta gustatzen jat asko, azken aldixan politikan eta beste arlo batzuetan, ikusten abien gauza bat. Ja ez da garrantzitsua zerrein dauen, baizik eta zenekin jauen. Zenekin jauen horren arabera, da munduko pertsona txarrena, edo indauena oso txartu hau, edo ez da horren txartu ja. Nik uste tortik be baukala, baina historia garatzeko moduak, ezkestotzu eruaten inoa. Ez dakitzu, eta bukaeria, ikustu zu, bea azkenian Julia Robertsek ez dakiz errein. Konturatzen da, ez dakigu oso argi, estrategia badan edo ez, bira hau egiten dauena, ezan dara bai nioin zurekin hau, baina oso modu otzian, gero handik 10 urtera bera da Dekano Andrea eta bestia etortzen da, utzi ostian, zazu, hau dana zetako. Gidoia da supertxarra, eta txomi, horre zindu zu esan, bai. Eta gidoian, bueno, a ber, gidoian egisa lehenengo zatixa eta bukaeriak ez dakola esan kaizburu. Pelikulia azten da supergaizki gainera. Baina gidoiakin pasainen da gauza bat, eta da, neri gauza zehazki berdina pasu jaten kolbi bai horremekin. Diain
pedantiak, hain jasuak, hain filosofuak, hain... Call Me By Your Name gidoila isa etzan Luka, eta hemen bai. Berdin jost, baina botaten dian peronatak eta botaten dian txapadak berdinak. Eta Call Me By Your Name gidoiak Oscar sari bajaso, zauen? Ba, oso ondo pentsatzen eta txalo bero bat. Neri Call Me By Your Name pia guztak jaten. Baina burua askoz jebisagoa da, Pelikulia, azten da pelikula supergaizki, ez da pedantia. Guk ikusi ginula jatorrizko hizkuntzan azpititulak eme bai, imposible ulertzea lehenengo berdisa. Bueno, berdin da, baina filosofian inguruan die pedante batzuk danak die pedante batzuk. Dar estena batzuk, 2:20, dar estena asko kentzen baditzu be, ez dala eze pasatzen, doianian, eta beste asko pasatzen diela, eta zuzula ulertzen ze pasatzen da. Aitxa dagonean, gizona dagonean, Julia Robertsen gizona bisaka faltzen ikasliakin eta de repente juten irten. Horrek, edo tontian aizta ez dut ulertu, izaleikela be bai. Tontua gara orduan. Baina ez dauka esanka ez buru, eta bukaeriak bez, eta dare momentu asko zeto zula, hau? Gaina, erakustatzu gauza batzuk gero kontra itxeko aurrera atzera, ez dotzu, nik ondo iruditzen jat, dudia lagatzia. Gertau da, ez da gertau, dana da estrategia bat, baina ez da hortik ezer. Ez da hortik ezer. Nere ustez bez. Bukatzen da. Eta netako pelikulia asko salbaiken dauena. Eta da Julia Roberts. Eta hoi ukatuko Julia Roberts oso ondo dau. Papel bat zaila antipatikoa, porque antipatikoa da bai jabe personajia, porque da pedantien artean, pedantien oso ondo. Ez que nila nago pizka eta espertuta alako personajeena, pedante horrek. Pedante horrek daukela dirupillo bat, diela... Que zerreixa dan, izatia esnopa dakatzunean, ze bizidia... Bada, la habitación da lado bezala almodo barrena. Osa, hone bixak dauke diru mogoion, eta gertatzen da hori, alkilatzen da betxe bat, hiltzeko kriston mansiño bat. Osa, ez esatu zula, ze momentutan sentidu hendik empatia hori bebai horrekin, ez zua danian... Ez, baina, badakatzu sentitzi empatia Amancio Ortegak na. Baina ez, marrastatzen bezala. Banik ez. Zero patatero. Ni bai, ze... Osa, ni holakotan... Ni aberatzi izateko jaixuan nahi. Osa, el sentimentu hori... Bai, baina ez dakit. Holakotan niri, hori... Jaixo ginen printzezak izeteko. Bai, eta segara, pues... Cinderella. Los domingos. Vale, ya. Bueno, orduan... Bai, lortu dau zure perfekzio horretatik atazia eta esatia igual Luka... Ez? Bai. Baina ni Luka, oza, ni fanintzen Lukari aukera bat emutera. Ez, ni zurra. Luka etxa guztaik, ez? Ez ziren etorri hortara. Etorri zinen Julia Robertsen gaitxi. Ni Luka guadagin niñoatik. De hecho, esan biara dago, urten zanien Julia Roberts pantaian, txominekin salen, eta inizen joan. Ez que Julia Roberts da... Ez dakit izan zan, edo Julia Roberts urten salako, edo bate bat hasi salako banketan mobilen, eta arek emuten ebelako terremoto tercera parte. O sea, vamos a sacar el cajón de mierda. Bueno, hemen beti gonda el cajón de mierda, oso zabalik. Kakaren kaxo ya. Bueno, ya... Bueno, ni egon itzen beste pelikula luze bat ikusten zinemanen seminari xuan, eta izan zan... Eta bagi hartu dozu 3 egunetarako. Eta izan zen, Expediente Warren endala gutxi dela bilorrezko pelikulia, eta orduan lotuko urrengo gaixakin. Jendiak, sustuak hartzen zebanean, mobitzen zara beste, danok hartzen ginula sustu. Beste jente huen? Bueno, kuan nire kuarrekoak nire jara igual. Expediente Warren zen bagarna? Azkenen guaia bukatu da. Ja, bai, baina, claro, zenak izen zen... Gai urtera arte da nien Expediente Warren... Baina, bueno... Expediente Warren biti. Nik uste dut hemen darela... Bilurrezko pelikulak... Ja, ez da tentzen ez esan da. Expediente Warren Beatty. Ez dakitzu zeina Warren Beatty? Ez. Eta eskamotikuak ikasi historia del cine. Eta hau da, zela EGB kondo funtzionatzen da DBH-ek ez. Bueno, bilurrezko pelikulak. Ze bat ematek aukieben, aurreko podcasta grabau geben sasoi baten, eta zean, gau beltza da datorren hastian. Ordutik 3 aste pasau dia, eta hemen gatoz gu, sintonizon, beldurrezko pelikula ninguran berbait. Berdin da, baina da, niri guztetak jat. Bai. Osa, zio guztetak jatu ikustea beldurrezko pelikula. Eta, bai, ni salia banaz. Gero txarto pasatzen, eta batzuda non hartzen dut loitiko arazko ekitu ala. Nik inoiz ez dut eukitzen, osa, niri gustatzen pilo bat, eta ez dut sentitzen inoiz, baina nire ustez bilurrezko pelikulak banatzen die pelikula ezberdin. O sea, ¿Sustitos? Bai, gero bestela naskia eta hola, bai, gore edola. Eta gesto beste psikologikoak diela biur geixen bai. Nei dia biur geixen emoten dozien, baina era berian geixen disfrutau al doten nahi. Ni bebai. Vale, bukatzen da unian bilu... Konkista idagun Frantzia.
nekane, bukatzen duenean bilorezko pelikulak nik gure zure It's Time bat entzun, Ez que zein dut. Ja, bukatu zu boi eskautan ekia edo jarrekin biozu. Baina gisa da, beldurrezko pelikulak kategoria hortan. Gu gaina, nekane igual hainbeste ez, baina guk beldurrezko pelikula oso konkretu baten belaunaldikoa gara. Eta da, 80. hamarkada bukaera 2000. urtea Siria. Eta inot errekopilatu iso bat. Scream, bat, bi, bederatzi, 86. Nik horrek guzti bai. I still know what you did, o sea, sé lo que hiciste último verano. Es que idiomas que están en enviar. Leyenda urbana, Destino Final, The Faculty, Halloween H-hogei, o sea, claro, basura de la buena. Baina nik uste torzo Halloween H-hogei? Claro, eta mesortzikoa. Así han pensado, donde ere buruan irakurri dau. H2O, Sirenitak, Iruarrek, eta Halloweeneko berzinua zara. Da, 1, 2, 3, splash, clash. Benetan, Así han pensado. H2O gure iru... Bueno, nik uste baina, adibes gure ekuarren, eta nik uste askotan, DBH eta hor, epoka horretan, LH bukara DBH ningen denean, jute ginela... Bueno, ez dakite, 12 urte bitxart, igual gehiago. Eta 2008 bi. Bai, eta 30. Jute ginela ikustera, neguan eta hola, baten etxera jute ginen, kuarreko jute ginen, eta hor, bai, jute ginen bide klubera hartzera DVD-ak eta alkilatzera, eta pelikula, olako pelikula, bidezko pelikula. Oin esan duzula bideokluba. Zorionak, haupa etxe baste jartziatik kriston politxeritu daten oso ondo. Bai, guztau jatzu. Bai, asko. Bai, izan nire ustez oso politxia. Oso politxia. Bai, ideia politxia. Bergaran azkenengo... Xein mendietan inda gauzeko nena. Oi, Manol, eskerrik asko. Bai, porque si meneixoko bankuak ez. Gero dut beste zinema dau, eta nik honek bilur asko eta bilurra naskataten zinon dizia sorteztan, eta da... Ez nau berri, zure peixeko Japoniarra. Dauz hor bi pelikula. Eta koreanuak. Audition eta The Ring. Bai. Baina The Ring, benetakoa. Ez The Ring... Benetakoa. Bueno, The Ring, gu bizizan gebena, Casa de Brujas ikusita gero. Ai, txoi, kontau. Bueno, ez kontau. A ver, iru mutil. Iru mutil, eta horrek... Bueno, vale, bi gizon da ume bat. Bai. Bi gizon da ume bat. Zein, bera da umea. Bi gizon da ume bat kotxian. San Prudentzion, eta ni neuen, fanginan Bergarara ikustera batera, orduan kotxitxik eben San Prudentzion, eta nire kotxeuen kanpoan, baina gauzenan, txafardeien. Bai, komentatzen, hau bai. Eta alako batian, geltoki iztan lurtar hortatik, Enterprise hortatik, gerturatzen da, The Ring pelikulan, Samara, baina ja urte batzuk eru hau. Eta fentanilo piti matartuta. Ala, venga. Eta orduan, azten da, nire kotxo kristalian olan, zabaltzen dau. Ez aurrian, sino hemen, ni nagoen hemen. Eta azten da, ni ima atia itxe. Eta ni momentu hortan, urduri neon, ez dakitzen botoia indun zeon atia blokeatzeko, zabaltzen dau atia, eta... Hola. Oñatira zu. Gaztelea zan, Bai oñati. Eta itxi gendun, blokeau gendun, irurokan, claro, momentu batean esan dau txominek. Ni oinez nazierteko mendik, zen nire kotxea fanbio, temen dau, la niña de Shrek bueltaka, berzen bidauen. Joeten da Enterprisea berriro, eta Enterprise, eta lako batian, barriro bueltatzen da, eta zalekintzen da, atia zabaltzen, blokeuta jarraitzen zaben, azten da, kristalian olan, eta azelek, zabaltzen da apur bat ola lehiua, ezageko, pero ¿qué quieres? Azten da bestia, eskua sartzen, eta, igo, eta kizer. Bueno. La loca esta. Kao, oinatira oian, ez zure herrira. Ez, kontau zein zinuan. Bueno, orduan, gero, fanzan Enterprisea berriro Samara, edo Samara. Samara fanzan. Gio ni sentiu nintzen momentu baten eskrimeko Nave Campbell, eta urte nintzen kotxetik. Korrika. Eta horrela izan zan, alako batean, sartzen ga, itzen dugu San Prudentziko rotondia, hartzen dugu Mondrauera, eta auguratzetik. Txomin, ze zabitz?
esto gura pentsatzia ni oinatira noiara, tortuan noia zeuekin Mondraueko sarrerara autopistara, buelta emon da berri oinatira jateko. Hori ez da normala. Hori esan ez dala normala, eta hori da zure burua esartzen da gauza, zuretako da gauza koherentien egin ziniola momentuan, eta hori ez da normala. Zu juten bazinen oinatira, esan jumbiar korrekera zuratzetik. Pentsau da benetan derringeko neskia, eta dakola kapasidadia, madarik asinuak bialketako, ikusten hau ni oinatira noiala eta gizurra zen xatela, eta goagertuko xate etxian. Bai. Hombre, ez eustuzu. Dago zuri izaten aberongo zuen oinatira eta gertu dira zure etxian zela. Ba, ez hauenan. Ez zauen. Ba, matematik hartuko zela. Eta gero gabian dutxaunitzani. Jaboia baten nire zen, ez itxure gixak, ez tablatarte gabitxeko atia zabalketan eren. Ai, benetan, Berrota digurte, tío. Bueno, guazen, beldurreko pelikula, venga. Expediente Warren 8. atala edo ya ez dakik guzen. Ba, bueno, ez dut hori komenta be pelikula hori. Ez komenta behar. Ez duturi eitxeko zan. Hori da. Vale. Ingo dugu, zela da, pelikulian adinan arabera. Eta pelikulian adinan arabera irabazten dauena da? Ah, bai, Laruta Mazazpikoa da. Bai, guria berritxo baden, 2018koa. Bale, bueno, nik ekarri duten pelikulia da, Funny Games, Janekena, baina lehenengo pelikula, Laruta Mazazpikoa. Ez Funny Games, Janekena, bigarrena. Bigarrena izan zala, 2010 urtean ustotin zebala, 2010? Bai, hori, askotan iten Hollywoodek hartzen dau eta inzauen. Ez 2010, ez 2007, claro. Ez, biniesta da, kampeonesekin zauen Intocable, hau da, Frantzian. Intocableekin gero zauen, Intocable bat... Bueno, maizan, 2007an berriz replikaue, Naomi Wattsekin pelikula hau. Naomi Wattsek berdina inebela, derringekin. Japoniarrian, Japoniarrian, gero ja estatu batetako remakean Naomi Wattseuen. Bueno, bai. Naomi Watts nun dau? Ontxein jau Imposible behin zeban, Bai, 36an, guapa. Ryan Murphy serie barrixan abogauak, Kim Kardashianekin, Glenn Close, bueno, bai. Beitu pelikula honek, nahi zeban, los otros pelikulan, izan biharria Nicole Kidman, nahi zeban Naomi Watts izatea, eta esotzen laga. Eta gero zen Nicole Kidman. Claro, hor zine jarte zen dirua. Claro, bat okurruzek, zebiela orduan. Funny Games, Janeken pelikulia, Janekea zuzendabeat pioa gustatzen jatela, eta da, bilurrezko pelikulia, itxendaben pelikulia, delako pelikula psikologikoak, eta eruaten zaitxulako beste... Eta gizakizan nora iritsi algan irakusten da. Hori da, ejako gustatzen violentzia bera erakustia pelikuletan, gertauko da violentzia, inazuk ez dozu inoiz ikusiko, orduan zeitzen dago, ikuslia sentiaraztia, nahi da bela ikustia hori, orduan, ez, pixkat gero pelikule bukatzen danean, itxen dutzu sentitzia, nik hau nenean ikustia, eta ez da erakusten violentzia entretenimentu moduan, esango neban, dala pixkat, ez da jartzen ez musika, hola, tensinio musikia, eta holako, eta bueno, Funny Gamesek se kontatzen dau, familia bat aitxa mata semia, juten di Austriako euren oportako etxera, laku baten onduan. Baso bat, bai, no. Bueno, laku baten olako etxe... Bai, alpietako etxe... Pelikulia, jo, bada, benetan, eske... Bai, eske, azinan dago zu idilikoa dana. Eta gainera da musika klasikoa Austriako lako ez, jende gizarte alto bateko lako erakusten dau. Bai, guadaino kolbio bai. Ordan heltzena, eta zer gertatzen da, bi mutikok, oso ondo jantzitxa eta bastante dukauakela, joten da betimbre, eta orduan azten daia, el terror azten dela, familia xau torturatzen, arrazoia zein da, ez dago arrazoirik. Orduan da. Orduan, segaitxik da hain bilurgarrixa, zuzarelako, imagina, ikusten duzu zukali, esan duten moduan, eta agertzen da, entzuten duzu, torturatzen da bizela salan, baina ez duzu ikusten momentu hori. Eta zuzaren poro guztian hor, ikusten duzu. Aktoriak askotan behiratzen dabe, aportzen da hori, logarren pareta hori zatzen dara, behiratzen dabe kamarara, en plan, de, guiñito de... hau nahi dozu ikustia, ez? Dago momentu bat bebai, botatzen debela pelikulia atzera, eta itxotzula zer nahi dozu, tirua botatzia edo ez, edo. Eta orduan, itxen dutzu ikuslia, sentiaraztia, bai, eta da, zezaten dozu, ostras, eskenik hori nahi dut ikustia, eta ez dozu sentitzen empatia torturatzen da beno negaitxik, bai, ez be... Nekane hori... Bai, baina hola sentitzen, oza, benetan, Oso gogorra da... Psikologikamente da pelikula super gogorra. Nekaneke ondo zen duen bezala, oituta gaoz, igual tiru ez ikusi, baina pum, zela erortzen den, eta ikustia odolar purba, ezazu hilda dau. Hemen, zuk jarri bihotzazu zure partetik, eta zure iuntasun hori agerixan gelditziape. Totalmente. Sentiut eza purba ezatuzu. Bai. Eta gainera bi pertsonaje honek die, nik uste ematen dela hainbeste bilur dielako hori superredukauak, ez da bitxen, ez zebela... Gainadia, ez du esango dianek, oza, ez dia Jacob Elordi, ez dia kriston guapuak, baina guapitua dia. Eta da pixka, bueno...
Eta dana itxen dabe super, hori, edukadamente. Ez dauka inungo... Eta nik ikusi nebanian pelikula hau. Da, niri personaje horreik gogaketa uste apur bat Jeffrey Dahmerren telesail hortara. Jeffrey Dahmer, dana zoragarri dau, dana ondo dau, eta giratzen zainean, pum. Ba honek egiten dabe momentu oro, zaitasun batetik, bueno, ba oine tortura hoenga, ba oine ez dakizer, da, zuk ezazun hori, konplizidade horrek bildurra mototu zuri, ze giratzen dianean, zu badakitzu, ze dabitzen eiken, eta dabitz esaten zer. Ikustia nahi dozu gainera hau, ez da beziko maingo. Bai. Azatoz? Benetan, nire ustez, eta nik ikusi pelikula, bilurrezko pelikula de xente, gehiago derrin eta olakoak, eta honekin sentitzezala inkomodo. Ikusle moduan inkomodo ikusten. Eta txarto sentiara zehutzu. Irteteza zinetik, zanez... Eta janek... Bai, totalmente, hori. Eta janeken pelikula, eskerrik asko, janeken pelikula gomendatzen zuzendari moduan, zebere pelikula danak die... Danak. Orduan, bueno, hori izan da nire... Nik hau ikusi neban, hau, anekdota moduan, garai baten gaztetxean bergaran zegoen zinekluba bai, bueno, entxen berrezak zidala besta, baina zinekluba zegoen, eta orduan, zinekluban... Angiolioren zinekluba, edo zen zan? Ez, baina zan kanpoan etxezana. Ontsen dago zine txikitxo bat, baina kanpoan etxezana. Eta taldean gendenok, azte azkenetan uste otzala bai, eruan behar ginoen bakoitzak, naiz ginoen pelikula, eta nik eruanen Funny Games. Bergarako gaztetxean. Eta sepetzein zebitzen eruaten? Ez Funny Games, ez dakiz egaitxik, eta bukatu zenien etorri bat, eta zein okurro jako pelikula ujartzia eta ni. Eta jendu kutxilloak bere ondotik, eskerrik asko. Eta jazta. Bada, ze pelikuliak ikendotzuna da, zure barrua harakatu, eta harakatzen dozun hori ez da politia. Bai, efectivamente. Okan, aukeran pila ban euskan, egon nintzen behira. Ze etxak guztien belilurrezko pelikulak, baina batzuk, Get Out, El Orfanato, El Proyecto de la Bruja de Blair, La Niebla, El Resplandor, Monstruoso, Tiburón, hainbat El Resplandor, buah, hori zela ez dugu ekarri. Tesis, Los Otros, Agora, baina gero badoz... Agora, bai. Sartu dozu hor, sartziarren. Agora, El Cautivo. Ez lasan bestia ineben honekin Hermione Warner zela zan. Bai. Bai, dana zala bai, eta gero esan ezar. Bai, eman guatz, regresión, bai. Hoi, nire, amenabarrena gendela berbetan, hau gomendatu bidot podcast bat dala Delirios de España, hor zui izan otzuela. Los Otros, eta horren... Eta horri txenda dela, 10 kapitulo, Los Otros pelikulean inguruan, hori izan jarri... Juan Sanguinona. Los Otros badako zerikusi piki bat, el sexto sentido, ki mila behatzen dala eta meretzi, se kontaikin da bertan, bueno, ez kontaikia merezidoen be, se gainera bertanko bukaeri da gure gure izenandako aproposena. Baina ja kontau zein ke bukaeria. Hor bai gurot komentau gauza batena. Bueno, ez. Oindala 25 urte pasau alzana, baina gaur egun ezin jana hori pasau. Eta da danok isinek egotia. Ez, spoilerrak, estatu batuetan askoz lehen hau estrena. Orduan, konta barkatu. Bueno, ontxe, pikin bat jarraituko du, karriak intemakila mesedez. Etxontxo nik esan beroka, nik nahi txamalanekin behin festa bat elkartu ginala. Bruce Willis baina zergatik etxoin zela hori nekane nekanen partetik ja sorprendo ikin dutzu ez da bil zuen aliantzia porketan dabil bueno y me anotzen tipo hola bai eskautan itxoin zeta dator hori es que se ma gentekin juntau da buah, exagerado eta danak gizonezkoa eta danak komunak hombre bai bueno cinema lixame bai of course Bruce Willis, El Bosque, Bruce Willis, psikologo bada, El Bosque, gran pelikula. Malcolm Crowe, eta aur batekin hasten da, terapia antzako bat iken, bixen arteko harremana estutu iken da, eta hor, momentu, bilur garrixak pasa iken dia, ze dau beste esaldi mitiko neiteko baia zinemaren historixara pasau dana, dala en ocasiones veo en ocasiones veo muertos. Pelikula honek, tensiño mantenken dutzu, ez da susto pelikula bat, tensiñoa... Bada os momentu batzuk, Tensiñoakin laguntadu jasenak. Eta hau inzan famatua eta jarri ben modan bai zuzendari xanberan filmografian, hau da, M. Night Shyamalanen filmografian, bai gerora beste batez pelikulatan tartean Los Otrosen, dala, zu guztiozula, pelikulia gauza bat abilela kontaiken, baina eltzen dia 10 minutu pelikula bukatzeko, eta brum, danak iken dau... Igual ez kontau bukaia. Ez to kontauko, baina bai kontaike gurotena da, lehen esan duguna, ez? Hau,
zela aldatu dian gauzak ikusteko. Hau estrenatu zen estatu batutan, 1989ko abenduan. Abenduan ez barkatu, udan. Eta Espainian, eta tartean hemen Euskal Herrixan, estrenatu zen 2000ko urtarrian. Gaur egun, ezinezko izango litzake, alako tartia izteia, olako pelikula batendako izango litzake, diden zuzenian, eriotza. Dana dela hor... Eta zelako mine, emate zeben, zelako mine enbiazotan los otros pelikuliai, ze, claro. Claro, bukaerea oso antzakoa da. Eta honek lortuen gauza asko, lortu eben, hainbat izendapen Oskarretarako, bilurrezko pelikulan dako oso zaila dana, beste pelikula honenan izendapena, lortuen baita, nola bai, Bruce Willis beste faseta baten ikusi alitzatia, kenduta komedia tontuak edo bilurrezko, edo akzinozko pelikulak, eta lortuen hori, tendentzia bat markatzea. Gero etorrezian hemen naixia malan, bere garaixan, honekin, El Protegido, Señales, eta El Bosque ineben, eta gero ja, sufle, eta desagertu zen del mapa, tortarteka itxu. Dana dela, hor pelikula hortatik bilur geixen emoten da bena da, ume protagonistan karreria. Hori bidar bilur garrixa. Hailey Joel Osment, izan da pena lortu bela Oskarretarako, eta gurru. Eta ja? Agurro izango balitz, baina indauena... Indau gauza... Zein dago, iso, más. Zinean, bai zinean da bezinetik kanpo. Tipu ez da bondo, laguntza bia dau. Zela ditzen da? Hailey Joel Osment. Hailey, laguntza bihar bozu, hemen gauzgu. Ez haitxu bezautzen, baina... Laguntza gu askotan, bestote longoteko moan gauz, fastidia. Hoxe. Eta, ez tekizu ikusitza. Nik ez daukat ikusitza. Atzera notzuen ez daukatela ikusitza. Eta los otros bez dut ikusi, eta entzun dut podcasta, ikusi barik, ez dut topatzen inun, los otros pelikulia. Eta hauak kristoango ikusteko, ze gaina gustatzen jat bilorrezko pelikula. Arrasaten dau, gauza nahiko berritzaile bat, da... librute gisa, eta bertan DVD-a ditue. Ez que ez daukat DVD-a jartu. O sea, de hecho... Ez dako. Imanol, ez dakola. Ez, de hecho, ez daukat telebiztia, o sea, ontsen daukat proiektore bat, etxe jarri dut, telebiztia portugat. Orduan, eta neukan ikustiako... Klausurarako da bilen zaila. Hori da. Neukan ikustiako los otros... Benetan ez dut gomendatzen dutela podcast hori entzutia, 10 kapitulo horretan dala, ordubeteko kapituloa Juan Sanguinonak, kontatzen dira gauza batzuk, Rodajornak, Nicole Kidmanenak eta Tom Cruisenak, dela tela marinera. Ez que nik ezin jo kontauze, lagun batzuk egon zian... Baina, join hori kontauze nioa lehenengo podcastia. Bai, bineko do gainetik. Day and Night pelikulia Sevillan grabauzan. San Ferminak Sevillan gertatzen dira. Baina hori komento guño lehenengo saioan. Eta, lagun batzuk egon zian rodaje hortan lanian. Baina urte igualian izan zan. Etxoen orduan, ze esaten dozu orduan horren inguruan. Ez, gura benezatia lagun batzuk esauketan da bila Tom Cruise. Ez, gure benezatia zan Tom Cruise buruz. Baina Tom Cruise bienian beste honekin zela da. Nicole Kidmanekin. Ez. Orduan Katie Holmesekin. Hori da, ze Nicole Kidmanekin separau zan los otroseko nik uste Inglaterran edo estrenu zanien jase biztela batera. Bueno, es que, bueno. De hecho, Amenabarrek izango zuen Nicole Kidmane... Ese reventamiento da, hau? Sí. El sexto sentido. Beste testu batzutan, ondo tota jatzu hori ba. Ai, barka. Reventamientua. Ez, kontako zuet, baina... Jarraitu. Juntziela, inzeben bilera bat, Amenabarri ditzuzotzen los otros itxeko, lehin baino lehena juteko estatu batuetara, eta ez dakize, gainera homen zeuan, Weinstein da. Harvey, tipo, Harvey atope. Tartian zeuan. Eta Amenabarrek azeran zeuan, ezala junbiar estatu batuetara bilera bat itxera, zeukalako lagun baten urtia ziela eta regalo hemen bizatzelako. Eta Tom Cruisek dituzan berak, produktora esateko, jartzotut vuelo bat, eta etorri, eta juntzinean bilera bat itxera, zaten, yo tengo la actriz para, ja zeukala zein zan. Eta Nicole Kidman agertu zarian, Amenabarrek izan, bai, gure zerrendan artian zeuan zuri zen, eta, pentsauko. Eta bestea, pentsauko ez. Hau da, Nicole Kidman eta Naomi Watts diala hiperlagunak oso gaztetatik. Eta Naomi Watts nahi zemen jartzia zeran, Amenabarrek nahi zemen jartzia, eta hor sortu zen, ja, honek mukatzen dut. Bai, eta itxikostasunei esaten agur. Hor sortu zen, rumoria rodajean ezin jakola beratutun kruzei begixetara. Zeukala klausula jarritxe ezin salata. Bueno, asko que zeukean problemia aurra beketeak nahiko kain. Bai, bine, eta gero Tom Cruisek eta Amenabarrek kristuna emizta jeukizabien, ze gero
Abre los ojos Vanilla Sky, horrin zian kolaborazio batzuk. Eta, gero esan behar da, Tom Cruisek, jake aipatu duzuen, ontxe bertan Oskar Bajaso barri da. Bai, Lelena. Lehenengoa. Oin, aurten? Onjala ordu batzuk. Gauz Gobernos Awards, ola moten diasari batzuk. Oskarra igual jaso barik dauen jente esanguratxoari, alor desbenetetan, eta Tom Cruise aurten. Neri tipo hau, como que no me gusta, baina bueno. A ver, tipua cinema munduan. Cienciología eta Ana de Armas ekin sebile bebai oinu dan, ya nik uste que ya no, tampoco. Ana de Armas. Esan gurotena da. Tipua da, momentuetan Hollywood klasikoko azkenengo izarretako bat. Bai, beste izarretako basan Bruce Willis, eta horbe, kontaitekua da, egoera momentu honetan, zegoeratan dauen hori, baina beste itxi dau El Sexto Sentido moduko pelikulak. Kotxaua, dago bai. Eta hori, Bruce Willis, Demi Moorren, exaera beria. Bakigu zenbat maike dugun hemen Demi Moore. Asko. Pila bat. Eta azkenengo loturia, nere pelikulatik, zure pelikula. Toni Collette. Toni Collette. Muriel. Zen, Muriel, Toni Collette. Esto ikusi Muriel, ezta? Ez que benetan. Toni Collettek lortu eben izendapen bat Oskarretara, bigarren mailako aktore moduan, El Sexto Sentidoatik, eta Toni Collette da protagonista. Hereditarin. Ez que tortzeka Murielekin gaiztoa, Sara Muriel. Ba hori. Ez que hori da. Ja, baina, ez que a ver, hori bakarrik daki. Venga, jarraitxu. Soinok esan da. Zuk. Izalike. Jarraitu. Hereditari. Bai, mila beratzen. Txoin barkatu zela da? Hereditari. San Sebastian. Hereditari guru ondo. Hereditari. Ez, egero nekiz hartuko za. Ez. Hereditari. Ez, a ver. Hereditari 2018an estrenautako pelikula bada, eta bere... Eta bere zuzendaixa da, Ari Aster. Urte bat berandua, Mainzomar behintzauena, bixak pelikula arraruak dia. Bai. Mainzomar, ikutxau kazu? Bai. Olatu bat. Baina, a ver, oso bertza da. Lo imposible. Mainzomarreko aktoriak inzeban gero pelikulia... Florence Pugh. Zela da, Andrew Garfieldekin, oindala. Bai. Zela ditzen da, hori da. Aurrek urtean estreno. Aurten urtarrien. Urtarrien, zen. Ari Aster, New Yorkeko zuzendaixa da, eta arraro itxeja, ze beti kontatzen ditunean, eta bere pelikulak oso... Barkatu moztu miotzute, baina esan dozta, zure pixkat, zer, pelikula ikusiako zu, ez que, klaro, eruatenga 10 urte, orduan... Ez, behak inen. Zurekin gehiago. Ni tartian nao. Neria tartian nao. Gauzia, ez que, klaro, zuztu duzue, ez dut duken beste urte ikusteko, eta zuen dako zue gaztia zinetenian, zeren pelikula batzuk ni jaio barin neuela, eta orduan hasiako nintzela hori ikuste. Bai, Ben-Hur, El Mago de Oz, eta zen gehiago. Horren biti zeinan jakitia, ban ikusto. Baina gauza batzuk ikusten dutela, ikusi dutela, gerora, eta... Ba, hombre, gu txaltxapinen pelikulak zuzenien ikusten genituen rodajean, no te jode. Ez, baina, bueno... Zuen nahi ulertzi, ez da zu ulertzen, baina arrazoa eukatela. Zuen dako gauza batzuk bai diela super evidentiak ikusi izan momentu horretan, eskenetako ez. Idiosuna da, gela irakurri eta egokitu gela hortara, esango dut, bali mazauz, zaharren egoitza baten iken podcast bat, pues, txika, badakitu zer, ez duzu jarriko. Claro, itxen dut, baina ez dakit... Espaikitz balden ez duzu jarriko espaikitz lau. Claramente, baina esan beharra dago, ez dugula gidoiak preparatzen, orduan, ez dakit ze komentabio zuen podcastian, zer ez dugula gidoiak preparatzen? Haudanak gidoi bada, Bai, baina, ez dakitela ze pelikula... ChatGPTek zein jotu, ze gaur problema bat euki dau. ChatGPT jauzi inja, drama. Eta orduan zinek ezin me preparau ese bez? Maiz noan eze preparau behar. Etorri da Madrietik, etorri da moduan. Ez da gize muxa baina, edo zer... Markatu izan da KitKat bat, baina eske gisa da. Osa, nik ez da gize pelikula komentabe zuen, orduan, eta seguramente nik ikusetene zuek, bueno, ez. Vale, guazen. Jarraitxu, barkatu. Hau izan da nire gaurko aldarrikapena. Editari 2018an estrena uzan, Sundance jaialdi xan, zinema jaialdi xan. Jaialdi ontan, bueno, urte ontan ez. Baina... Zelatan loko zuzuk hori? Idiomas, querida. Venga. Txomineko la lortzeitu esklusibak. Esklusiba gutxi kontatzen da bonek. Baina lanketak. Venga. Hereditary. Hereditary. Ituz batek emondotzu. Ematen da daukala zuzauan. Lanketa bat. Esklusibia, venga. Bueno, family xabada eta family xa itxuraz dana ondo dauen family xabada. Eta horrek ja
emototzu zera baiteko lasaitasun bat, janekek Funny Games egiten den bezala, ez? Dana, ondo doia, ama, aita, semia eta alabia. Testu inguruan jarteko. Ama, Toni Collette, Muriel, semia da Alex Wolff, eta Jumanji Oppenheimerren, Jumanji bigarren loraldi hontan, eta Tiempo pelikulako... Eben Night Shyamalan, eraberian. Pelikulan agertzea, semia, bueno, kero, hon dikendan seme hori, eta Miley Zafiro da alabia. Benetan, sentiuten dut, ola esatia, oso bere argazkisak ikusi. Ja, rari, oza. Esta pegiroso bat. Jazta, horrutzikot. Bai. Bakitu zeinan? Ikusi dut. Bale, oza, hori begitu. Trailerra ikusi dut. Zerako lan, txajepetek irakutzi dutu? Ez. A ver, zukori beso. Kontua da... Esan iken dut. Hori, esan dut. Muy de listo. Trailerra ikusi dut esan dut. Bueno, jarraiko. Bai, esan dozu gainera... Esan dozu bai. Eta ikusi dozu eta bai. Trailera eta zu bai. Ez dozu ikusi? Lo hartu, no? Jarri horretik. Ez que, okerra da hori. Aiama que se muere, politi izango zen zuzenian, horrek audientzia goko zaben. Seguramente. Jarraitu. Japua eta dana. Ez que benetan. Urzu. Bikotiak sartu txotzu. Eta hori da nortiator. Bueno, kontua da. Ai. Toni Collette eta bere aman arteko pertsonaien arteko erlazioa ez da ona, amonia hileiten da, eta jasoten da berentzian, Gertatze jatzu. Ez que... Amonia. Ez que bergarakoa da. Ez que... Bergarakoa da, Amonia. Romeria eta brujeria ezin jote. Eta zuk edo zera gauza? Amonia. Venga, amonia hiliten da. Amona hiliten da. Eta amandria, bai. Amandria hiliten da. Eta amandria hiloztian lagatzeotza bere alabiai etxetzar horretako, haundi horretako bat, ez dakit, desertu erdizan dala zen, bateak inun. Texasen kokatu dauen etxetzar bat. Toma por culo. Básicamente. Familia izan da etxe hortara, pentsauaz, amak bizi izan dako kapitulo txarrorrei danak atzian gituko diela, ze amona hilda. Bueno, iritsiko ga, eta etxe hau izango geuria, eta hemen eraikiko hau dana azteko, beste oroitzapen eta bizipen batzuk. Ze gertatzen da? Beak iten dauela lan etxetik, ze bea artistekin eta iten dauela lan, eta figura txikisekin, eta hainbat gauzakin. Maketak iten dau, ez? Maketa baino gixo, figurita txikisa dia, maketa baino gixo. Oizi, dago trailerra ikustiak. Badakitzu, baina ez dakitzu oso ondo. Eta alako batian... Komentatzearen zuze. Alako batian, Miley azten da gauza arraruak ikusten. Kereri Miley zatu ez da zuta? Bai. Netako da Miley Cyrus. Ez que da Miley. Usted da la Miley, ez da Miley. Ez da que da Miley o Miley. Bueno, Zafiro Anderea. Ole ezin da lanein. Ni honen ator, ni intentzen honenakin. Eta hola ezin da lanein. Tipo expediente guarrentalako pelikulak hau. Toda la pinta. O sea, kontauz, zer da kontaien dagoena pelikula? Kontaien dagoena da, etxe hortan gauza arraruak gertatzen jala. Horrek apurtuko dau erabat familia, sortuko dau ama, baztertu ingo da, pentsauaz bere ama hor da hola, eta ze gertatzen dan amakin, eta barruan daukan, eta amakin bizitzako oroitzapen txarrorri danak azaleratuko dia, semia ez da ondo, alabia, momentu batian ikusten duzuenian, kotxian sartzen badia, prestau zaitxeze. Ez da gitxo kontauko. Eta ya está. Ez da sustoik, ez da zerbait, baina da momentu eta main somarrekin beha gertatzen da, soiatz eta amildegira soiatze, pues chica, tenme Luis, marruraino. Ala. Azkenean da pitxima gaurko saioa borobiltzeko balixo dagoenek, ez? Los domingos berdina da. Familia bat amildegira doian. Bai. Eta gu familia baga eta amildegi izan gauz. Eta min somar de repente sekta. Sor? Sor Dominga. Sor Dominga. Sor Manola. Eta Fraidolo. Daukat proposamen bat. A ver. Beti tiendo estruktura berdina. Hau da.
ikusten dugu pelikula bat, edo bi ardianak, erakartzituko horrekin mantendu ingo, baina hurrenguan, ekarri biharrian, Gustavo Jakun, edo Jakun Gustavo, edo gai baten inguruan, nik urot gabonak ja gainean ditugula, eta zentzun du ja, onjala gutxi? It's time! Gorgorito. Hormonatzen zabiz? Inzuk? Txomin inzuk. Ezin berriz. Venga. It's time! Inzuk hori? Bai, a ber, ni lehenengo izan naiz eta gisa da gaur ez dauketela gota oso, no? Baina, a ber. Baina nik egun emute eta berba egiten, ez daukatez ez A berin. Venga. Ez que hau zin da. Venga. It's time. Izan edo, gabonakin zer ikusia dako pelikula bat. Onerako, txarrerako, gustau. Baina esan gurot, gabonen zer ikusia dauka jarbi a tope, ze beti jarten daue? Ez, pelikulia gombia da ambientauta gabonetan. Zeo zela gabonetan. Ez gabonetan jartzen dela Harry Potter, bueno, bai, Harry Potter izaleik ez. Zeatik. Bueltatzen die gabonetako porretan. Bai, oixe, venga, mesedez. Hombre, eta espaikitzen dau de repente hor el jengibre galletia. Ez que... Nahi super Grinch zaten da. Grinch adibidez, bai da gabonetakoa. Eta oso nada gainera, gura Jim Carrey. Eja gustatzen esebe gabonak, orduan pelikula gabonetakoa gutxia. Txumintx jartzia zan gehiagi. Too much. Bueno, esan beharra dago, adi, spoilerra. Azkenengo saioa izango dela denbora leontakoa, momentuz. Bueltauko ga? Bueno. A ver, urte zela bukatzen dugu. Azkenengo saioerako, nik ekareko marshmallow batzuk. Nik marshmallow batzuk ekareko jut. Vale. Hola, hemen, zue gongo badiz bezala. Ba, eta podcast gela, agur. Bueno, ez agur zuek, agur.